Eusko aurlaritzak enplegu publikoa mantendu eta indartu nahi du. Helburu hau lortzeko eta kontutan izanik egoera ekonomiko larrian gaudela, neurri batzuk hartzea derrigorrezko bihurtzen da lanpostuak galdu ez daitezen beste herrialdeetan gertatu den bezala. Neurrien artean, Administrazio orokorretik borondatezko erretiroa hartzen dutenei ematen dizkieten sariak kentzea, errelebo kontratuak ere kendu eta irurogeita bost urtetik gora lanean jarraitzeo gaukera ere bertan bera geratuko da. Ez dira eskubideak murrizten, baizik eta bakarrik espektatibak, ez? Eskubideen espektatiba. Hau da, borondatezko erretiroaren txako e, zuk sariak badut, badituzu, Hori da, ba, bueno, espektatiba bat, zu daukasun espektatiba bat, ez? Eta murriztuko da, edo eteteko da, ba, bakarrik 2000 abigarren urterako, ez? Eta hori da, gure proposamena da zabala, eta e, negoziazioak orain bertan hasi dira, atzo hasi ziren, eta ikusiko dugu datorren egunotan nola, ba, bueno, joaten diren, ez? Baina espero dugu denon artean, akordio bat lortzea, ze 2008 garren urtea oso urte zaia, benetan zaia izango da. Justizia zailburuak berretsi du krisi testu inguruan administrazio publikoak eredugarri izan behar duela eta argi adierazina izan du proposamena negoziatzeke dagoela eta ez dela soldata murrizketarik aurre ikusten.